Bueno, nik hemen misterio batek gaur argitzeko dela Euskal Herrin ze pasatzen den bizarrekin. Da gari garaia letorri dela aprobetxatzen. Pixkat kronologia eta historia eta analisi txiki bat egin dut. Bizarraren inguruan. Bai, hilaro gehiek amarkadan Euskadiko eskerrakoi esker, bizarrak modan jarri zian, eta gaur egun hipsterrei esker mundu guztiak darama bizarra, mundu guztiak oso gauza eguneroko egin dela. Oso korrientean dela. Bigotiekin emai pasazan, larogei hamarkadan hauengatik modan jarri zala, ikus dezagun, Zamora, Satrustegi eta Olaizolarengatik realeko bigotiak zian, eta hauengatik modan jarri zan. Galdera guain dator, zergatik futbolistak ematen zuten futbolarik bigotia eta sekula txirrindularik ez? Ez da, nik beti hor kezkakatu zaitez, txirrindularik ez sekula profesionalik behintzat, bizarra eta bigoteakin. Bueno, jo, Maider nahi nion galdetu, neska askok esan diate mutilak atxegin dituzuela 3 egunetako bizarrakin. Baina onak daudenak, zatik nik igual usten dut eta esate jesu, eske pikatu jesu, baina dukei ez diozu esaten igual. Hoi pasatzen da gila da, eo? Nik, a ber, nahi izan galdetzen du, nik nahiagoet bizar pixkatekin. Bai, hobeto, eta ez du raspatzen? Ez. Gauza atraktibo izatea, erakargarri jo bestia da, zera. Ez du. Aurrera Maider. Lase, hor txontziko dugu, airean utziko dugu. Bai, Euskal Herrin bizardun asko dauzkau, historian zehar, adibidez, hau, ezagutu dezagun, Iparragirre, Bardoa, honek bizar, hola, frondosua. Bizarra ondila, eta... Bizarra itxia. Bai, bizarra itxia, hau 1800 pikokua da, eta orduan ja, Euskal Lunake baginan hortxe vanguardia, bai, hoxe. Bidegile. Bidegile. Bai, ikusten zagun talde bate badaukau bizardunak izenekoa, hemen danak bizarrakin, hor, Fermin Muguruzak arazo bat izango luke, hortxe bizarrik ez dakata, hortxe abesteko. Eta, beste bate badaukau... Musika talde bada, bai. Hortxe, bizarrik famatuen asko, kategoria ematen niona, Xabier Ramuriza. Eta Xabier Ramurizakin gauza pasatzen da, Candido Mendezekin pasatzen dana. Ikusten ezagun Candido Mendezekin dan. Bi hauekin egunkaritan bere irudia gertzien, ezin diozu ezer margotu gainetik. Dakate dana, bekainak, betaurrekok, bizarra, bigotea eta hilea. Bai, ni pixkatola imaginazio pixka gustatzen gainetik margotzeko, bai. Zuri begira nengoen, eta zuk ere... Bai, pixkatu. Esateo, zu, tira, ez da gize pintatu beharko. Hoxe zan, rematea. Eta gadiri dezintzen jo zer margotu. Ez arrez. Bueno, hasiko gerak mai ontako bizar analisiek egiten, ez da, zein egetuko litzaioken bizarra eta bigotea eta ondo. Eta ikusten zagun, adibidez, Felipe Juaristiri, bizar bat, hola, bizar hipsterra nola geletuko litzaioken. Hola, xo, mazke, hipsterra baino marxista igual, ez da? Nor Carlos Bea ipatu, Marx eta... Tolstoi eta Marxen artean dago bizarra, edo Paparole, bai, ez da, pixatu. Eta Xabier de la Mazar ez da libratu, eta Xabier de la Mazar beti bere imperio Britaniarreko gauzekin, pixkat Austro-Hungar utzi du. De la Mazari hau mundiak eratuko litzaioke, bai, horxe, Oktoberfestea eta joteko, ez da? Oira, Garagardo pitxarrekin. Bai, garikin ezin deuzate gari badaka, etxetik ekarri du, eta pena izan da. Beti izan duzu gari, bizarra? 8 bat urte. Bizarra. Lehenago ez nuen gehiagi kentzen, eta beti izan dut perilatxo bat horrela, baina 8 urte bizarra utzen. Eta gustora, eta zure ingurukoak ere bai, eta maite dute bizarra, eta bai. Eta baina, Balerdi ez da libratu da bintxe ikusi dugu inigo Balerdi bere bizarrakin, hau dexe bai hipsterra. Oso ondo, bere bizarra eta kuadrazko alkanorakin. Honek, zalantzari gabe, sukaldarin parte harlezake, goikaleko zera batekin, edo izka aurkeztu. Arazori gabe. Hau da polivalentea. Polivalentea, bai, danetako balio duna. Eta Maider Belarraine, neska izatenetik ez da libratu bizarrakin, eta oso moda dagoen bizarra jarri dugu. Nueva Yorken, neska hipsterrak eta gantxillo zein dako bizarra hauek ematen omen dituzte. Eta, bueno, bat jarri jogola probatzeko nola gaiatzen lan. Oso polilla ez da. Originala. Hori jo nudonan jartzeko bero xamar, ez da, hola. Eta, bueno, eta Jaimere ez da libratu. Jaimere ikusi du, bizarrakin ze itxura izango luken. Ikus dezagun hemen, Jaime Otamendi bizarrarekin. Bai, pixkat, Jaime baino Juan Pardo ematen du pixkat. Elegante hola, kanakin da. Pagade. Bai. Amen. Ondo, amen. Ba, eskartu egiten da, bai. Eta hola xe, honean jo bizarren analisi eta aplikazioa. Bizarren analisi eta aplikazioa. Pagade, noiz moztu behar du bizarra orduan? Laste, nahi pikatu txendit.
Ez da katala, aguante asko Ez, bai. Baina da gakatzea hola regulatzen egin egiteko eta bigote ustetet. Juanisti, zuk bizarra izango zenuen, ez gara batean? Hombre, modan zagoenean. Baina orain berriz dago joeran, Zagit. Alegia hipsterrak, euren burua hipstertzat daukatenek. Nik bizarra mene jarriko nuke, baina ezin da. Bai, hor ezin da. Hor ezin da, ja. Beno, hor ikusi egu Bono nola kriston tupea jarri duen berriro, eta Hilario Pino talako. Bai, Hilario Pino, ematen mapatxe bat hartu jola lokaino. Itxusia da. Zer da itxusia? Hilario Pinok egin duna. Bai. Hain begibistakoa da. Baina buruzoia izatearen... Buruzoia zera eta oso ondo. Oida. Jakina. Rapado, bota, eta Bale, gaur luk berriarekin etorri zaigula, egia esan, Xabier dara mazada, ez dakit. Bai. hau da, zinea, pelikula proiektatzeko hemen kopetian, vamos. Bai, azkenean seguro frontoia dukazu kopetean, eta horre, bai. Eta fronte nazionala. Bai. Jo, eskerrik asko motu. Kagoen zoz. Eta baderdiz, Nik ez dakit. Karnabaletako igual hola bizar bat, Karnabaletarako, zein mutil zela den, serioa, arautua, Ez dakit. ingeniaria izateak ze ematen duen. Argi ikusi dut hola nire kabuzea bizarra uste ez dut uste ideia hona denik, osea, que karnabaletako akaso. Redazioan komentatu du, guapo zinala, bizarrakin. Ez dakit, nik asko komentitzen dago.